తకిట తక తిమి తక తకిట తకిట తక తిమి తక తాం. Egunon, orain txoria-txori Mikel Arruanan abesti polita haustuko dugu. Lepoak baki manizkio, negia izango zen, ez zuen adegingo. Lepoak baki manizkio, negia izango zen, ez zuen adegingo. Baina norrela, ezen gehiago txoria izango. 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 La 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 la.
pobre, hartatu darra, zena dena, klaru. Bueno, ez dakit, negar egin, barre egin, baina postu egiten seguru. Eta ez noan pentsatzen hainbesteko erantzun edarra izango zanik. Eta ez dakit, zezan ba, zatizu ba. Eta negarra egitxeko gogoa eta beste gauza asko, baina hainbeste jende ikusi hemen, eta danok ezagunak eta hainbeste urtetan bizitzen gehanok, olako gozek ez gendurik ez zen isuan, hau etzen, zera, asignaturi etzen hau. Eta hau da, asignatura berri bat, bizitzaren amaieran erantzun beharrekoa. Baina, bueno, kontu, benetan emozionatzeko modukoa da, eta hainbeste ikusitzen, ezinek eta nahi, eskarri moai baina, zentzut zeaten ikusten dut, danok esortzen zetxuet, danok eskarrik. Eta amaitxu, zerboia ez dela, lutzegoa da, nahikoa. Bueno, bete-beten ja lan zue, baina bete-beten ja ez diruz, bete-beten ja emozioz. Hori eskartzekoa da.